Txanogorreko antzerkia ikusiko dugu. Nik Mateo naiz, eta antzerki honetan ama eta amona izango naiz. Kaixo, ni Arturo naiz, eta antzerki honetan Otxo izango naiz. Kaixo, ni Lukas naiz, eta nik izango naiz estadia eta egurgilea. Kaixo, ni naiz Markel, eta antzerki honetan izango naiz Txanogorritxo. Kaixo, mendian zegoen eta Txanogorritxo zabalana bizi zen. Txanogorritxo etorri. Eman behar dizu. Zaskitxoak amorarentzat dagoa izan. Kontu. Otsoa dabil menditik. Agur. Kaixo, Txanogorritxo. Autoz ibili basoan, otsoa dago. Bale, agur. Kaixo, Txanogorritxo. Kaixo, otsoa. Zer daukazu Zaskitxo horien? Txokolatea, jogura eta txotxea nire ama amona txango. Non dago zure amonaren etxea? Hortik. Egungo dugu lasterketa bat. Gotek eta nik. Bale, ados. Tok, zein da? Txanogorritxo naiz. Sartu. Jango zaitu. Laguntza! Amonaren pijama jarriko dut. Zein da? Txanogorritxo naiz. Sartu. Amona, zergatik daukazu begiako zauria? Zuk hobeto ikusteko. Amona, zergatik daukazu beraliak oso ongiak? Zuk hobeto ikusteko. Amona, zergatik zigorra oso ongiak? Zuk hobeto usaintzeko. Amona, zergatik daukazu haua oso ongiak? Zuk hobeto jateko. Laguntza! Eta hemen sabela edukiko dut. Amona. Txanogorritxo. Amona. Eskerrik asko. Egun.